Hementxe saitzen dugu Zurriolako butaka saioan eta dagoeneko bi gonbidatu berri ditugu gurekin hemen. Eta beste filme bat aipagai fikziozko hau Maramara izenekoa eta Zazpiterdi ekoiztetxeak aurrera eraman duena. Ohiko bilakatu zaigu Pello Gutierrez Zurriolako butakan. Kaixo. Kaixo. Egunon. Baino estrainekoz gurekin dugu ere Josune Gorostegi. Maramara filmeko aktore protagonista. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Nola sortu zen Maramara bezalako filme bat egiteko ideia? Ba... Claro, ideia berez David Arratibelena da, zuzendariaren... Osa, David Izagilarrena da. Zuzendariarena. Eta berez guk pelikulak iten ditugu askotan lekuak oinarritzat hartuta. Orduan, ezagutzen genuen leku bat oso polita Frantziako Pirineotan eta han txabola bat dauka lagun baten familiak eta esan genuen han pelikula bat egin behar dugu zerbait sortu behar dugu ba han lan egin alizateko la lagun artean eta pixkat horri bueltak eta bueltak emanez ba hola sortu zen historia. Justo aipatu duzu David Aguilar bera dela zuzendaria, zein historia kontatu nahi zuen zuen gana zuzendu zenean, gainera, eta gerora? Bai, bueno, David Aguilar ere Zazpiterdiko kidea da, eta bueno, azkenan danak lanak elkarrekin egiten ditugu, orduan. Berak bazeukan pixkat eriotzari buruzko filma bat egiteko gogoa, baina oso dokumental moduan filmatua zena, nahiz eta fikziozko lan bat izan, hasiera batean... nahi zuena gehiago zen oso musikala izatea. Gero, agian oso musikala gertatu da, baina beste modu batean, da, isiltasunak eta soinuekin eta sortu da, baina leheno hasieran baizen, igual musikazko banda soinu banda batekin, gude denbora guztian, azkenan hori baztertu genuen, eta hola izan zen pixkat, zera. Aipatu duzu, lokalizazioa buruan zenutela, historio bat falta zela, biak gustatu zen dituzten, eta planoa, elurtua da, zuria, nahiko ederra, historioz ez dugu gehiago esango. Ezin da gehiago esan. Ezin da gehiago esan, baina nolakoa izan zen han bertan errodatzea? Ba, nahiko gogorra. Claro, neguan egin nahi genuen, elurra eukita bertan. Naturala. Baina hori da. Baina, karo, tokatu zitzaigun, ba, urtetako negurik gogorrenetariko bat. Hau izan zen, 2015 urtarrilean, grabatu genuen, eta erori zen elur zaparra bat ikaragarria. Eta, de hecho, bueno, txabola, rodajearen txabola hori, oinez bakarrik iritsi daiteke, hola mendian gora ez dago biderik ere, mendian gora egin behar da, eta rodajaren egun batzutan ezin ginean iritsi bertara, ze etzegon modurik, hain beste elurtzegon, naino elurrez bazoguden momentu batzuk, eta ba, egin behar izan genuen beste leku batzutan rodatu, eta hola egin. Gero, rodajea hiru egun eta, oza, hiru zatitan banatu genuen, egun bat aktore protagonistekin eta beste eguna gehiago natura eta filmatuz. Ondo bentsatzuek egon zinatenean, ja egualdi hobea egin zuen eta arazorik ez. Baina, bueno, hotz asko pasa genuen, zuk batez ere. Hori galetu behar dugu, baina justu Josuneri, zeren aipatu dugu, bueno, lekua bera, ba, hotza etortzen zaigu burura eta horrek ere sensazioak sortzen ditu. Nolako izan zen zuretzat errodatzea halako paraje batean? Bueno, ba, alde batetik gozada bat izan zen. Ze, bueno, raketekin igo behar izatea bordaino, ekipo txikian rodatzea, denak oso giro politia sortu zen gure artean. Gero, bueno, ba, hotza, nik gaina, bueno, ba, nire paperian, ba, bilutxik banago momentu batzutan, eta hotza hundie pasanun. Baina ere oso zainduta sentitu nintzen, oza, korten ezate zutenean, bueno, korrik etortze zitzaidan jendia tapatzea, eta, bueno, ba, izan zuen bere alde gogorra, hori, hotzarena, baina berotasun hundia zeo gure artean.
Eta horrek, bueno, ba, beste era batea jartzen zituen gauza. Alegia, mendi espedizio txiki bat bezala izan zela zuena, ez? Ara ere izan zinean, aipatu duzu taldetxo txiki bat, baina... Bai, bai, bueno, guk egon ginen aktorekin lana izan zen bost egunetan gutxi gora bera, lau bost egunetan, bost egunetan. Eta hori, goizero igotze ginen raketekin, gora, han pasatze genuen egun guzi eta gero ja jiste ginen gauean rodatutakoa ikustea. Eta bai, ba, zan, joe, ere elur hori ikutu gabeko elur guztioi hor egotia, bueno, nahi elurra pila balustan zait, ezakit norbait itzaien gustatzen, baina, baina joe, zora garria da, isiltasun hori, goza bat. Eta profesionalki eta esperientzia personal modura egindako lanari begira, zer suposatu du zuretzat, Josune? Jo, ba, niretzako deskubrimendu bat suposatu du. Bai, ze nik enun sekula zinean lanik egin, ni antzerki laria naiz, eta, karo, antzerkian lan egiten dudanean, nik badakit zer ari da gertatzen denbora guzti, nik kontrola dakat, guztiaren kontrola daukat, ez? Baina zinean ez da horrela. Zinean nik zati txiki bat jartzen dut, nik egiten dut eskatzen didatena, baina gero gauean ikuste genuenean filmatutakoa harridura zan beti azaltzen zitzaidana. Ze, claro, nerea hor ikusten du nerea zatitxo bat zala, ez? Hor enkuadrea, begirada, soinua, argia, gauza asko ze gehiago zeuden hor, eta alde horretatik oso aberasgarria izan zen beste ikuspegi batetik lan egitea, ere beste registro batetik, eta ere, ba hori, zinemak eskatzen duen azkartasun horrekin. Bai, bat batekotasun horrekin. Bai, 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 baina egia esan oso esperientzi politia da izan da, bai. Aipatu duzu, dena oso zaindua izan dela, Pello, nolako izan zen hori dena prestatzea eta esatea, bueno, ba, baldintza hauek ditugu, alik eta zukurik onena eta behar diogu dagoenari, eta dena ondo zaindu behar dugu eta beste, profesional lan egin behar dugu, eta ez dakit hori dena ondo lotzeko aukera izan zenuten, oztopak baziren, etziren? Bai, hombre, proiektu hau oso berezia da, ze baita ere asko landuna izan genuen talde lana. Azkenan oso ekipo txiki bat juntatu ginean, laguna gera asko gainera, orduan oso kolektiboa izan zen lan egiteko modua. Osea, etzegon zinean egoten den jerarkia hori eta planifikazio guzti hori, baizik eta oso irikia zen, gidoi aldetik ere, naiz eta bagenituen pauta batzuk eta pixka jarraitzen genitun, baina oso irikia zen eta pixka momentuan lekuak eta giroak eta eskatzen ziguna ba ateratzen genuen. Eta hortan horgatik esaten dugu oso dokumentala dala, baita ere pelikula, ze lan egiteko modua pixkat dokumentalaren ze hori dauka, ez? Dokumentalean pixkat momentuan intuitiboki aia ba erabakiak hartu behar dira momentuan eta hau hola afirmatuko dut eta bai, venga, pum, pan, eta oso intuitiboa da alde hortatik. Eta igual fikziozko zineman askotan oso neurtuak gaude gauzak eta oso planifikatuak, kasu honetan etzan hola izan. Saiatu ginean hori oso irikia izaten eta baita ere talde lan hortan ere oso irikiak izaten bakoitzak eta besteek eta duten ideiak eta jarraituz. Hori esaten orain komentatzen genuen ez, adibidez trailerran ikusten den garrasi isilio hori, Josunek planteatu zuen hor rodajaren momentu batean, edo ez dakit nahi izan zen, baina... Bai, planteatu nun momentu batean gaina, Davidek esan zuela, ideiak okurritzen bazaizkizue, zio zer etortzen bazaizue, proposatu. Eta nahi, bueno, hori etorri zitzaidan, zenik batzutan egiten nuen beste gauza batzuen ditako, eta bueno, eta hor dago, eta da gaina guain oso irudi
esan asko esate duena, ezta. Horrek esan duena, azken batean ia kooperatiba moduan egin duzuela, legia hemen denek egiten dute ekarpena eta denek parte hartzen dute. Bai, claro, egia esan guri esketzaigu gustatzen hori, ez? Jerarkia guzti hori eta ze hori, ordun nahiago dugu lana oso kolektiboa izatea. Eske ez daka zentzuri guretzat hori den hain nola planifikatzea eta jerarkia guzti hori. Eta horrek ematen dizu da beraztasuna? Bai, ikaragarria. Bai, eske beste gauza da. Eske jendea ere librego dago lan egiteko moduak ere relajatuago ditugu. Egia da denborak igual ere luzatzen ditugula. Igual holako lan bat egiteko beste dozeinek ez dakit, asteburu baten edo egiten dula. Guk azkenean guztira uste dut 10-12 eguneko rodaja izan zala, azkenean 40 minutuko zea batentzako, pues bueno. Eta horregatik baina hori da, izatea askatasun hori aipatu duzuna, bai. Zaintzeko, mimatzeko eta ateratzeko benetan buruan duzuen ideia hori. Hori da, ez azkenan presaka eta bazoaz... Bai, askotan bidean galtzen dira. Hori da, eta guk nahi deguna da, lekua benetan sentitu eta lekuak iradokitzen diguna hartu eta horren arabera funtzionatu, ez? Alegia, zinean egile bezala, zaretela nahiago soberan grabatu edo errodatu, faltan izan baino. Ez da inbeste rodatzekaren kantitatea, baizik eta benetan lekua sentitu eta denbora hartzea gauzak hartzeko eta egoteko. Igual gero rekeri botoiari ez diogu hainbeste ematen, eh? Baina bai egon eta lasaitasunez hartu ba, aukeraketak eta egiteko ez zola presaka egitea. Eta hori da mara, aipatzen dugun bezala fiziozko lan interesgarria, gomendatzen dizueguna. Jakina da, bueno, ba, zinemaldian beti ere ba, aste luze honetan eskaintzen da, bidaiatzen du aste honetan zehar, eta gerora, non izango dugu aukera ikusteko, edo zein edapen maila eman ahal izango diozue? Guk arazo nagusi bat daukagu, dela, 40 minutuko produktu bat dela, eta oso iraupen txarra dauka. Ze, ez da sartzen ez luze metraien zinemalditan, ez da esportzotan, hori da. Orduan beti hor dago erdibideko puntu hortan, de hecho, bueno, gure arazoak euki ditugu, egonda ordu erdiko montaje bat, egonda ordu beteko montaje bat ere, ja funtzionatzen zuen, egia esan, nahiago izan dugu 40 minutukoekin eta gustora gaudenarekin gelditu, eta bueno, ikusiko dugu, aber nun ikusten dan. Oraingo sola, hori badakigu konfirmatu daukagu urrian Leedsen hango zinemaldi baten emango dela. Bueno. Hola, nahiko festival kuriosoa da, ematen du. Eta orain hasi gera ere, egia esan, pues bidalketak eta pixkat ikusten aber nun ikusi daiteken, eta aber. Behintzat, filmeragatik nazioarte mailan eskaintzeko modukoa bat da. Ikusiko dugu, bai, egia da, gero elkarrizketa asko ez ditula, orduan hortan ere errexagoa da, baina, bai, ikusiko dugu, aber hartze gertatzen den. New Yorken egon berri zara, akaso New Yorkera eraman zenezak, Bai, bueno, hori oporretan egon nahi, baina. Baina, aukera gongo balitz, behira, itzultzeko aukera, seguru nago zerbait utziko zenula ikusi gabe, eta aukera zenukela horrela. Egia da, gogoarekin gelditu naiz, bai, saiatuko gara, aber. Pena da, hain justu aipatzen dugunez 40 minutuko iraupena izan. Ba, 20 minutu falta zaizkiola Irizar sarietara. Ba, bueno, hor leia horretan izateko, baina esan gabe doa ere berdin ikusteko modukoa dela. Josunari galdetu berdiot, zeren esperientzia hau zineman hor dago, baina bestelako kontuetan ere aritzen zara antzerki munduan, bestelako bai. Bai duzu martxan une honetan. Bai, bueno, oraintxe, betu, kuriosua da, ze lan hau ere antzerkitik etorri da. Bi protagonistak, bai Laura Lopezek eta bai nik, talde bat genuen, Teatro Kemadura, antzerki talde bat. Eta guk proposatu genien beraiei, nahi genuen bideo promozional bat, bideo bat egin, eta trukaketa bat proposatu genien. Ara? Orduan esan genuen, bueno, zuek lan egin guretako, eta guk egingo dugu lana zuendako. Bai, eta hola suertatu zen, gero, bueno, denbora pasa zen, azkenin hemen gaude pelikula honetan. Bueno, gero Laurak eta Bilok banatu inginen, oain ja ez dugu jarraitzen taldearekin, baina, bueno, bakoitzak bere bidea egiten ari gara orain.
Oain ere lehenengo pausuak ematen. Ni bai dauket pieza motz bat, King Kong neska. Eta bueno, egiten ari naiz noizian behin, baina bueno, orain bidea berriz ere jorratzen, ez? Sei urte pasa ditugu Teatro Kemaduran. Gauza asko ikasi ditugu urte horietan, gauza asko egin ditugu urte horietan, baina bueno, orain ja bakoitzak bere bidea bueno, erabakitzen eta egiten. Eta lehenengo pausuak die bai. Eta fikzioan berriz ere ikusiko zaitugu epe ertain edo luzera, zeren esperientzia akaso errepikatu nahiko duzu? Bai, nahi dut esperientzia errepikatu, bueno, hor guen gidoi bat irakurtzen ari naiz. Ara. Bai, Xubero tarra. Eta, bueno, ikusiko dugu ze hau ere luzerako dugu, orduan. Baina bai, egia esan esperientzia gustatu zait, eta nahiko nuke nahi dut jarraitu bideo horretatik ere bai. Eta seguro nago mara ikusten duenak nahiko duela jarraitzea, zu. Ezkerrik asko. Peio hori galdetu horreo, zeren bera jakin badakit, zinema jalea ere izan badela, zinemaldiak horretarako aukera ematen du, denborarik balin bada. Eta galdetu behar izu denborarik izan duzun, promozioaz gain, bat edo beste ikusteko, edo batzuk. Ba, ez pentsa horten gehiegi ikusi detenik, zen nola, kanpoan egon naizen ere, zinemaldian erdian iritsi nintzen, orduan erdia galdu nun, eta aurten ere gaina atzo pentsatzen nun pelikula piloa ikustera eta azkenen historia personal batengatik ezin nintzen jun batea ezta ez bestea. Eta bai ikusi detena da errumaniarra, nola zan izena, Perlasen dago, hiru orduko pelikula errumaniar bat, baino asko gustatu zitzaidan. Oso proposamen kuriosoa, bai planteamendu aldetik rodatzeko modua eta oso ona. Ideia batzuk hartu zen dituen. Bai, ondo. Eta gero, belodroman izan nintzen kalebegiak ikusten. Hor, asko hitz egiteko dago. Zukor batzuk hartuko zen dituzik eta batzuk agian, ez? Bai, baino, uff. Kostatu zitzaidan, sartzea, korto askotan. Batez ere, profesionalen kortoetan maila nahiko behian ikusi nuen. Niko gorra izaten nahi zinemaldian, pelikulekin. Eta, baina, bueno, gero badaude oso proposamen politak ere bai, egia da. Ez dira oso gorra izaten ari Maramararekin, seinale ona da. Bai, oso kritika honak eduki ditugu. Gaizka Izagirrek oso kritika polita egin zuen argian, Gaztezulokoek oso polita, oso pozik gaudegu, gura harrerarekin, bai. Habe, zalantzari bat bintzat baduzu aukera zentzu horretan. Ba, Bikote, eskerrik asko, gure nintzategatik. Zuei, gonbidatzagatik, beti plazer bada. Ez dakit aurrean, zuk eta Josune izango duzuen hemendik bukatu bitarte, egia da zinemaldia bihar bukatzen zaigula, baina beste filmerik ikusteko gara izango duzuen, edo oraindik ere bueltak ibiliko zareten. Ba, ni saiatuko naiz. Ea gaur atxaldean baten bat edola, eta bihar goizan ere, hola, a ber, bueno, aukera. Zela, Nueva Yorkin ikusi beharko dituzu. Nei aurten ez zaitu tokatzen. Baina ongo dira urteak. Baina, bai, ni Nafarroan bizi naiz, baina Donostiarra naiz, urte askotan nibil naiz festivalean gauza asko ikusten, eta azken urteotan, nao, eta faltan botatzen, eta bila santza, asko usatzen. Bueno, toreko dira urte berriak, proiektu berriak eta aukera berriak ere. Ba, Peio eta Josune, eskerrik asko gure izateagatik.